Eta hau esan da, aurkeztuko dizuet, hemen gaur mankide dituan lagunak, eskubitik hasita, Xabi Salaberria aurkeztuko ikastolako langileen ordezkaria. Bera da mendean, Zorion Otigo Salda aurkeztuko ordezkaria. Bera da mendean, Yolanda López Zuriaga aurkeztuko ikastolako guraso elkarteko ordezkaria. Cuidez Kertara, Andrés Freire, ELA Sindikatuko ordezkaria. Bere aldamenean, Mikel Herriondo, EAJ Pnvko ordezkaria. Haren ondoan, Luis Mari Ezeiza, Orente Kasolako ordezkaria. Eta bere aldamenean, Juanjo Aizu Zabala, EAJ Lege Bizarkidea. Eta ni, haren zorupe, gau, Eleakeko ordezkari lanak egiten ari naiz. Gure artean, dituzue, gaurko deialdia den abiapuntu izan diren edo bere egoera izan den amazazpi, eskualdeko amazazpi gazte epaitu dituzten artean. Amekatu dituak eta dut azuzan da. Gau esan da, ba, ja, deialdiaren amazazpiak eta azaltzera pasako gara. Gaur, berriro ere, ELEAK mugimenduaren baitan eskubide guztien aldeko deialdia egiteko bildu gara hemen. Hemen gauden pertsona gehienak duela zei hilabete ere agerraldi bat egin genuen. Uztailaren 18 hartan gure eskualdeko 17 gazteren aurka audientzia nazionalean egitekoa zen epaiketa salatzea zen gure asmoa. Bertan, jarrai aitzategi sumarioarekin iritsi zuten gazteen aurkako hitzak ez duela amaierarik ezagutu esan genuen. Lameta bat, tratu txarrak eta behineko gaztelaria bailatu ostean, auzitegi nazionalak epaiketaren bidez gazteak zigortu eta aldi luzerako espetxera eragin zuela salatu genuen erabera. Eskualdeko 17 gazte hauek uztailean epaitu zituzten eta astelenean jakin genuen epaia. Audientzia nazionalak 6 urteko espetxe zigorra ezarri die eskualdeko 6 gazte. Gaurko agerraldiaren bidez, gazte hauei gure gauza emateaz gain, gogoz salatu nahi dugu eskubideen errespetuan oinarritutako bidearen kontrako eratu berria. Gazte hauek oso ezagunak dira hemen ditu garrantzat, eta baita gure eskualdeko herritar eta eragileen zaten. Pertsona hauen delitu bakarra, gazteen eskubideen alde, gazteen mugimenduan lan egitea da, eta koloretako Euskal Herri berri bat amestu eta horren eraikuntzan aritzea. Zoritzarrez, gure eskualdeko gazteen kasua ez da bakarra Euskal Herrian, ez da Gipuzkoan ere. Donostian gola hilabete salatu genuen bezala, Gipuzkoan 111 dira, 111, lan politikoa eta gatuzkoenik, auzibidean edo sententziaren zain dauden lagunak. Jardun politikoa ezin da kriminalizatu pertsonak eta ideiak auzibidean jarri. Horregatik, segikoa izatearen akusaziopean auzibidean, sententziaren zai, erotza, kondenatutako, gazteen aurkako eraso judiziala, Euskal Herriaren aurkako eraso. Horren aurrean ezin dugu bederik egon. Eskubide guztien aldeko arrazia beharrezkoa da. Garbi utzi behar dugu pertsona oro inolako bazterkeria eta salbuespen gabe bere eskubide guztien jabe dela. Eta gure herriko bizitza politikoa eta soziala askatasunez antolatzeko eta eraikitzeko estatuen aldetik datorren interferentziarik ez dugula onartu. Banatzen gaituenaren gainetik, denok elkarrekin, eskubide guztia bizionzat lema aintzat hartuta eskubide urraketen aurrean herri gisa erantzuteko garaia da. Edozein minutan edo goeratan onartu zinada pertsonak haien ideia politikoen gatik kriminalizatzea. Are gehiago, Euskal Herriaren aurkako gehiagikeri hauek ezin dira ulertu gaur egungo egoera berrian. Onartu zinada, Euskal Herrian benetako bati eztena beti eta itzegide demokratikorako urratxak ematen garen ari garen honen. Epaitegitik gartuzin duen bat erabaki, bide horren aurkako logikan kontaktuta daude. Justiziaren izenean, injustizia egin dute. Epai hauek denon artean egin behar dugun bidea eragotzi eta atzera egitea bilatzen dute. Betikotu nahi duten egoera zarrean nahi dute. Ebazpenei, da
eragile ikutsu politikoa ukartzina da. Herri honek ez du behar dinamika horren baitako sententzia gehiagori. Gure bezkoale dogazte hauen kontrako prozesaren amaiera esitzen dugu. Beste amaika gazteak bezala, libre eta kargu gabe nahi ditugu zein hauek ere. Ez dugu Espainiako epaitegietako injustizia gehiagorik behar. Bakean eta elkarlanean eraiki nahi dugu euskal demokrazia, ilegalizazioaren ondorioz, egun kartzelan eta auzibidean dauden ehunka pertsonekin modu. Ideologia askotariko eta funtzioan errealitate berri eta guztiz demokratikoa lortu nahi den pertsona talde honek, bere egiten du eleak mugimenduak deitzen duen mobilizazioa gazte hauek asolditzeko eta epaiketa politiko guztien amaiera eskatzeko. Epaiketa politikorik ez, zigorrik ez. Libre eta legala lehen dozean, manifestazio bat egin dugu igando honetan, urtarriaren horretarian. Eguardiko amabitan izango da, eta lazaba gamunat egitik abiatu, eta horretak anteriako arenamea iritziko da. Gazteuen absoluzioa beren eskubideekiko begirunea, eta epaiketa politiko guztien amaiera gauza daitezen, indarrak batzela gombidatu nahi dugu euskal jendartea, eta bereziki kasu honetan eskualdeko herritarrak. Eta ia da urte dira eskualdeko 22 familietan amezkaizto hau azuzela, gaur sententzia politiko bat daukagu horren ondoren 11 gazte atxilotu dituzte eta 6 kondenatu dituzte zein urteko kartzela zigorrara. Eta matrizko hauek ezarri ditugu, panden lagun batean, Gasteizen, Gasteizko herritarrek eman zizkiguten, testigu modura, eta haiek emandako testigua hartu, eta horretan ere, eskubide guztien alde indarrak batzeko konpromisoa errezten dugu. Gasteizko herritarrek erabiltzen dute bidea zein den, indarrak ditu, eta herri babesa, eta herri arrezia, ere eta deialdia manifestazioa beiteko izan bada ere, gogoratzen nahi ditugu, ba, eskualdean izango diren beste bi mobilizazio, alde batetik, ostiraletik aurrera, herriko enparantzan, azke egunea, jarriko da martxan, eta lan batean, ikarretaratzen bat egin goda, lazago amundatorikan, inaldean bezala, eguarriko amabitan. Ozan, lan batean ikarretaratzen, eta inaldean, manifestazioa. Eta beste ez, ja, ez, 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 ez,